Naiz irratian, bigarren kafea. Egun eta ongi etorri bigarren kafera. Berotu gorputza, mugitu gerriak eta asbaitezen gaur apirilaren 29 dantzaren nazioarteko eguna da. 1982an dantzaren batzorde internazionalak, antzerkiaren institutu internazionalaren parte denak, Piotr Gusev dantzari errusiarraren eskaria seriotasunez hartzea erabaki zuen. Adierazpen artistikoak egun bat behartzuela argudiratzen zuen. Hizkuntza artistiko gisa duen papera eta pertsonak dantzaren artearen bidez bake eta diskidetasun idealetan batzeko duen garrantzia nabarmentzeko ospatzen da eguna. Muxuen ondartzan Notre Dameko plazan dantzan harimen balantzan Notre Dameko plazan galdetu esan ezkeratur zalantzan zenbat maite zaitudan dantzan Notre Dameko plazan. UNESCO apirilaren 29 aukeratu zuen data hau Jan Gogs Noverre dantzari frantziarraren jaiotza egunagatik ballet modernoaren sortzailea da. Urtero dantza munduko pertsona esanguratsu bat aukeratzen da, sektoreko erakunde eta profesionalei mezu bat bidaltzeko. 200 herrialde baino gehiagok parte hartzen dute. Aurten, Crystal Pite koreografo kanadiarrak izango da mezua helaraziko duena. Parte hartzea sustatzea eta dantzak eta arteak garrantzia mediatikoa lortzea ditu helburu egun honek. Ekitaldi handiak egin nahi dira kultura, politika eta geografia alde batera utzita. Tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat-bateko galerna, hasi da perreoa, herriko taberna. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jaien egitaraua, dantza gaua, Baina dantzalde batera utziko dugu, aldi baterako. Gaurko egunez, 1937an, Estepan Urkiaga Lauaxeta atxilotu zuten frankistek. 1905an jaio zen Laukizen euskal pizkundeko kazetari eta poeta garrantzitsua izan zen. Eusko Gudarosteko prentsa arduraduna zen eta Georges Perniat guda kazetariari apirilaren 26an alemaniarrek eta italiarrek suntsitutako Gernikaren ondorioak erakustera zijoala atzeman zuten. Euskadiko gobernua beste preso batekin truka egiten saiatu zen arren, Gasteizko Hierriko hormaren aurka fusilatu zuten ekainaren 25ean, 32 urterekin. Goiz eder honetan erail behar nabe txindotu baten txintxa gozotan aukela, idatzi zuen. Dago arratsa Euskadiko lur gainean Amargazteren lerdenak Makia luzez bidian Este diorren didarra Baidara didar zorizan Aberri baten saminez Duri da bilerri jam Euskal Herritik atera gabe 2003ko apirilaren 29an udalbiltzako 8 kide atxilotu eta haren egoitzak ixteko agindu zuen Baltasar Garzon epaileak. Sumarioan 22 lagun auzipetu zituen dena eta zela argudiatuta. 19 udal hautetxiak eta 3 udalbiltzako langileak. 2011an guztiak absolbitu zituen Espainiako Auzitegi Nazionalak. Udalbiltza 1989ko iraiaren 18an sortu zen eta suetenean zegoenean, eta euskal indar politiko eta sozial abertzale gehienek Lizarra Garazi akordioa sinatu ondoren. Euskal Herriko 2000 hautetxe bildu zituen, udaletxeetako eta herriko etxeen eskuduntzak modu koordinatuan erabiltzea zuen helburu. Erakundeak laster jasan zuen abertzaleen arteko zatiketa. Udalbiltza bitan zatitu zenean, herri batasuna hurbileko Espainiako estatuaren eraso judizialpean egon zen 2003tik aurrera. 2013an udalbiltza berrantolatu zen.
duzu galdu bat Espaingo zota Atxilotze bidegabe ezari garela, gaurko egunez 1945ean soldadu estatu batuarrek Dachau konzentrazio esparrua eskatu zuten, Muni itxondoan. Naziek eraikitako lehen konzentrazio esparrua izan zen. 1933ko martxoan ireki zuten, botere osoa emango zien dekretua onartu eta berehala. Kartzelan gainezko zituzten preso politikoak sartzeko sortu zuten. Baina berehala judutar, hijito, homosexual eta beste eraman zituzten ara. 200.000 presio izan zituen guztira, horietatik 51.500 hil zituzten, Dachaun 100 esperimentu mediku anker egin zituzten presoekin. Azken bidegabekeria bat aipatu behar dizuegu. 1992ko apiriaren 29an. Los Angeles Sirian arrazakeriaren aurkako istiloak hasi ziren. Rodney King izeneko taxi gidaria jipoitzagatik. Epaitu zituzten 4 polizia absolutibo zituzten. Jipoia bideoan grabatuta zegoen eta eskandalua eragin zuen epaimaiko iakide guztiak zuriak ziren. Ordu gutxira milaka afroamerikar eta latinoamerikar kalera irten ziren poliziaren arrazakeriaren aurka. Aste betez luzatu zen gatazkan Guardia Nazionala kalera atera zuen gobernuak eta 50 bat lagun hil zituen. Istiluen osteko astean poliziek 11.000 lagun atxilotu zituen. I smoke on the mic like smoking Joe Frazier, the Hellraiser, raising hell with the flavor, terrorize the jam like troops in Pakistan, swinging through your town like your neighborhood Spider-Man. So tick tock and keep ticking, when I get you flipping off the shit I'm kicking. The Lone Ranger, co-ed, danger, deep in the dark with the art to rip the charts apart. The vandal, too hot to handle your battle. You're saying goodbye. Efemeridekin amaitze aldera gaurko egunez hiltzen 1980an Alfred Hitchcock zinema zuzendari eta ekoizle ingelesa. 60 urtetan zehar 50 film baino gehiago zuzendu zituen. Thriller eta beldurrezko generoetan maixulan ospetsuen egilea da. Besteak beste, Psycho, Vertigo, Rear Windows eta The Birds. Eta gaurko egunez jaio zen 1970an zineman askotan ikusi dugun beste pertsona bat, Uma Thurman, Kill Bill edo Pulp Fiction filmetan egindako paperengatik ezagutzen da gehien bat. Gaur, dantzaren nazioarteko eguna izanik, gogoratzen altzarete dantza honetaz. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a 2-room robot sale. Noski gogoratzen garela dantzaz, Goiuri, eta gaur dantzatu egin beharko dugu, baina horretarako musika behar dugu, Goiuri. Bueno, eta musika izango dugu, lasai, astazkena da. Delbal proiektua ezagutuko dugu elkarrizketa akustikoetan. Soinuetetik garatago tartea ere izango dugu, Gartxot Unzainen eskutik. Marinela izate erabaki zuen gazte baten bizitza gertuagotik ezagutzeko aukera ere izango dugu, hasi 20.000 Beraz, orain bai, dantza egiteko moduan gaude. Entzuleok berotu orkatiak, belaunak eta aldaka kapirilak 29 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete eta guk dantzan naiz zaituztegu. Zuekin entzuleok Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon.
Izketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1163 du, dagoeneko goizeko 10 eta 4 atzean ditugu apirilak, 29 ditu gaur eta gu 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan esandakoa, ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Tira bairaltza honetan guk ere nahi dugu dantzan egin, aske mugitu aldaka eta jetxi popa lurreraino, Aria taldeak, Marina Landaren proiektuak, dantzaren iraultza kantu honetan, aldarrikatzen duen bezala, apirilaren 29 dantzaren munduko eguna, eta gu hemen, dagoeneko dantza egin da, baina maite dutekin ere jarri nahi dugu mingaina dantzan, eta Noa Gaztainago Jarbide, zuri datorkiz dagokizu lehenengo maite dut Goiuri. Ikustera loztu zorpegi jartzen ari den Noa. Ez du nahi. Ez du nahi. Ez, honek ez horrela funtzionatzen, Nik azkarik hasi duen, baloia kanpora eta. Ez zuri dago. Ona, maite dutak prestatuta etorri behar dira. Bai, pixka pentsatzen baiet. Uste baia zuek. Gai, lasai, entzuleok, tartetxoa tartzeragoa, zuek jarraitu entzuten beste dozein irratiek, aldatu katea, lasai, Juan entzutera kope, adibidez. Ni Goiuri nahi entzun, ni inspiratzeko. Jimenez Los Santosek jarraitzen du kopen? Lehenengoan reel batean agertu zitzaidan, eta ikusi nuen Jimenez Los Santos sasi ezkertiar. Zu badakizu Jimenez Los Santos komunista hasi zela, ezta? Gazteago pentsatzen nuen. Ez, Jimenez Los Santos mugimendu komunistan hasi zen. Nahiko buelta ematen ditu bizitzak. Baina jarraitzen du noski. Baina boxeko... Federikoren goizak izeneko saioarekin. Boxi gogor ematen ari zen, nolait migranteak defendituz ari zen box kritikatzen. Federico Jimenez Los Santos entzuleok, Suspiros de Espainiarekin irratsaioa abiatzen zuen garai batean. Gizon hau ez dut nire bizitzan nahi. Eta gizon honi ari gara eskaintzen minutu gehiagi. Ze minutu bakar bat, jada, gehiagi. Ez, orain ezkertiarra dela. Bai, zera. Bertino Osborne ere bai, feminista. Bertino Osborne feminista. Bueno, mesedez, Goiuri, zuk baduzu maite duta? Ez dut prestatu. Nik badaukat maite dut sendo bat. Bat baino gehiago dauzkat, ni hasiko naiz. Bota. Bueno, asteazkena gaur, bihar azken asteko eguna, eta nik saioa bukatu orduko, gozatzuk egin behar ditut, bi kontrabajoko klase dauzkat jarraian, lehengo astekoa gaur biharko pilatu zait, eta horrelako kontuak, baina gero Banoa kuadriarekin Baionara, Baionan igaroko dugu zubia, eta nolabait izan da, sentitzen dut konkista txiki bat.
Ze joan den urtean, 40. urte muga genuen, 40 urte betetzen genituen kuadrian, denak urtekoak gara, eta Tenerifera joan ginean, aste betez, argirik gabe geratu zen Europa, mundua esan behar nuen, bueno, Europa zati bat, baina irgletan argindarra zegoen, eta gogoan dut nio porretan nengoela, baina lanean jarri duela goiurik segituan, nikan interneta, portatila, gure zerbitzariari sarbidea, dena neukan, eta hemen, ez, beraz, egokitu zedan lan pixkat egitea besterik gabe, baina kuadriarekin oso gustora egon ginen, eta oso ikoa zen guretzat maiatzeko zubian bidaiatzea, gerora iritsi ziren, despedida de soltero delako horiek, eta bueno, hor kokatu genituen, gerora ezkontzak amaitu ziren neurri batean, pandemia iritsi zen, eta egon ginen urte batzuk bidaiatu gabe. Eta joan den urteko giro hori harrapatuta, aurten ere esanien naizue, igual aste bete gehiagitzu izango da, etxean txikiak dituzuen ontzat, eta horrelako kontuentzat, baina eskapadatxo bat iruzpalo begunekoa egingo dugu, eta haizu, 9-10 elkartuko gara. Osondo. Kuadrian 15 gara, bat atzerrian bizi da, beste bik oso metxikia dauzkate, beste bitaz egia esan ez dut, espero bidai batera etortzea, beraz. Nahiko ez da egite, pleno esango dugu, egin dugula. Galdera badaukat. Bai. Hasi dira dibortzioak? Ez, eta estadistikoki bazegokigun, ja. Bai, ze... Baina estadistikoki homosexual bat kuadrian eukitzea bazegokigun, eta ez da gertu. Ez da agertu, ez dago ez da agertu. Ez, sasi bisexualen batak aso hor bueltak, baina ez da egit. Estadistikak horrela dira, ez dago dibortziorik kuadrian. Dirudun bat ere? Estadistikoki... Diruduna, bueno, ondo dijoak ionik, badago. Badago, oso ondo. Tekitze gehiago. Gehiago nahi dazu galdetu. Ez pentsatzera nintzen. Ekonomia pixkatu urruti harrapatzait. Etorriko da, segituan, Konturatzerako hasiko dira, ezkontzak, gero umeak... Estatistikoki, maratoiak egiten dituen norbait badago? Bere, noski. Estraba. Egon behar du. Zuri han fondoko kristal hori, atzo, 2 ordutan, etorri, jaso, eta konponduta ekarri zuenak, horrek maratoiak ere korritzen ditu. Eta 3 txiki zaindu, bere maztearekin, baino aita arduratxu izan da, eta, bai, ondo moldatzen dira. Ondo. Hori, bagoaz kuadriakoak, eta nik piragoa plan bat sartu diet hortartean. Zen ere kuadrian, garai batean, duela urte batzuk egin zuten Menorkako buelta piraguan, eta nik ezin izan nuen jun, garai hartan udaran lan egiten nolako, speaker bezala Arraun Liga orkesten nuen, Euskolabel Liga, urte askotan, ez da 12 urtez edo egin nuen Euskolabel, hasiera batean San Miguel eta gero Euskolabel, eta gero Euskotren nesketan, eta izan zen Arraun Liga, eta asteburu horretan 2 estropada genituen, eta ezin izan nuen joan, eta beti gauz horrekin, gero ni piraguan topi biltzen hasi nintzen, eta nire plan asko horren inguruan egiten, eta orduan esan naizue, Baionatik Erromardirako tartetxo egin bar dugu, bide batez badelako niri Euskal Kosta osatzeko faltazean zatitxoa. Beraz, hori ingo dugu, eta hor ere, 9 piraguan animatuta, 10 bat hor dantzan dabil, egunen batean suelto datorrela, eta etorrikote den, eta, poza ematen dit, eta are poz gehiago ematen dit, sani dela, eta larun batean borobiltzeko, gero, gaztetxera joango gara, ze kontzerturen bat egongo da. Eta egon badago, eta gainera gure lagun baten kontzertua, Goiuri. Entzuten ari garen... Ez da Maia Miranda izan ziteken, Pentsatu, gure lagun bat, lagun asko hauzkago. Ez, baina Bolero de Plata honen ostean nik deskubrituko diet, musikalki zein den kantua, baina asmatu behar duzu. Esango izut, pista bat emango izut. Gure laguna da, 2. kafean entrevista akustikoetan egon da. Durangoko azokako edizioren bateko ezinbesteko pertsonaia izan zen. Eki Lambert. Eske ze hona zean, tio. Eki Lambert izango da Baionan, datorren larumat honetan, maiatzaren 2an, eta ni Baionan. Iruditu zait plan zoragarri bat. Piraguan kuadriakoek nahiko lituzketenak, baina ordu gehiago egin arraunean, eta ondoren kontzertu eta parranda, hori da martxa. Eta hau Eki Lamberten ezpata kantua. Noa, zein da zure maite duta? Nik maite dut, eta hoen dela gutxi, atzo, adibidez, inun arroz esnea, etxen,
Epa. Zenei pila gustatzen zait, bueno, ez dakit, noiz esan ez dut, baina sukaldatzea bastante gustatzen zait. Eta bain, gaina pentsatu esangoen maite dut hau, ze, klaro, ez ditu ez zargarri. Eta orduan pentsatu igual pixkat itxusia. Eta justo gaina bain barkatu, Imanolei leheno komentatu jo, ze hasi zait esaten gozea zeukala, ez dakitetan, bida, benetan arroz esne batek arri bar nizula, baina zait, ze nire etxen ja ez da gehatzen. Baina beste bateako, ikarriko izuet. Eta hoi, ni beti izate eta diez, justo gaur, apiriako gaita behatzen, kuadriako baten urte dian, eta nik eman nion bere postre guztokona arrozesnea, eta arrozesne taper nahiko handi bat eman diot. Eta ni beti izatet, ze kuadriakok beti iteute txantxaba, ez naizela baite pertsona maitakorra nola bat izatearen. Ados, pixkat hotza zarela. Fizikoki igual pixka bai. Fizikoki hotza zara. Hoi da, ez zai gustatzen asko, bai igual. Besarkatzea eta olako gozak. Nik beti esateien ere maitasuna erakusteko modua hoi dala, sukaldatzen dolako gozak. Ta hoi, azken aldi noain gaina etxea bueltatu naizela, kanpon ikasita gero, nire guraso iteizkiet baita bastante goza sukaldatzizkiet. Ta hoi zan, egun baten, karriko izuet, ez dut euki aukera oin gozek hartzeko aurreko nekarri ziguten bezala bizkotxoa, baina bueno, karriko izuet urrengon nahi zuenan. Bai. Baina emozionatu gabe, ikasten nago, pixkanaka. Gazen ari zean, haizu. Lentejak super ondo atzaizkit. Lenteja kazuelatxo bat, nahi duzunen. Risotoa, baita. Risoto bat, igual ekartzeko errexago. Baita. Goiuri zeiz Arandia, zure maite duta entzun nahi dut, bixi gainera, eta aurrera egin behar dugu. Azkar. Zai, june ate joka daukagu. Bale, barkatu. Azkar, esango dizut, oraintxe bertan, zu kontatzen ari zinenen, no ari zenean kontatzen kozinatzea gustatu zaiola, bizilaguna etorri dela ate joka, gutun bat zuelako guretzat. Gutuna bera, edukia, ez zait gustatzen, baina gustatzen zait, auzoan ezagutzen gaituztela, eta orduan, jaso dutenean bizilagun honek, gutun hau jaso duenean, zekiela nora etorri behartzuen, eta etorri dela esatera, aizue, hau zuena da, eta gustatzen zait, ezagutzea, alboko etxean bizi den jendea, ezagutzea alboko dendetan norke egiten duen lan, naiz eta tamalez, duela gutxi itxi zuten hemen ondoko denda bat, parekoak mugitu egin dira pixka bat, metro batzuk mugitu egin dira, eta orduan, aldaketak auzoan, baina gustatzen zait, ezagutzea, zein ibiltzen den hemen egunero lanean. Nire ere bai, eta egia esan, bizilagun giro horretan, eta uste dut ez batzuk esan diaterako, bizilagunei ere poza ematen diela, ez dakit, alako mugimendu eta saltza sortzen duen zerbait etxea ondoan inguruan eukitzea, baten ikusten dut. Bizilagun espeziala gara. Egunean zehar, xarma ematen diogu kaleari gauetan, ez da inor egoten exilik egoten dago. Baten igual ni piano jotzen baina. Ez da egia. Eki Lamberten Spat ari gara entzuten inbasioak bere lanetik, eta Durangoko 2008ko azoko hortan ederki bili ginen, ziburuko liburu eta disko azokan ere aritu ginen elkarrekin, esan ezinekin eta estanda elkar banatzen, eta oso gertuko sentitzen dugun tipoa, eta benetan kantakera eta sorkuntza gaitasun oso berezia duena. Horrengo segunduak berarekin, eta segituan June Romatet, guretzat prestatu duen entrevista luze eta mamitsu bati leku eginez. Naiz irratian, bigarren kafea. Badira urte batzuk, batxilergoa amaitu eta selektibitatea egitea ia beharrezkotzat dugula gehienok. Hor lortzen den emaitzaren arabera, ikasi nahi duguna aukeratu eta 4 bat urte edo gehiago pasatzen ditugu hori ikasten. Ondoren lanean hasi eta 18 urterekin aukeratutako bideari jarraitu behar izaten diogu aurrera, edo ez. Hasi 20.000 bere momentuan soziologia ikastea hautatu zuen. Karrera amaitu eta masterra egitea erabaki zuen. Baina momentu batean,
autu horri erabateko buelta eman eta itsasoratzea erabaki zuen. Gaur egun, hain ez ezaguna izan daitekeen lanbide batean sartzea erabaki zuen, arrantzan hasi zen. Baina luzeago joan gabe honetan sakontzeko eta honen inguruan hitz egiteko hemen dugu. Aixi Bentimillas, egun honetan etorri. Eskerrik asko Juni, egun hon zuri bai. Bueno, lehenik eta behin, egingo izkizut bigarren kafeko bi galdera ofizialak, horietatikan bat aukeratu behar zurentzuteko. Lehenengoa da, nolakoa nahiko zenuken izatea zure hileta. Eta beste galdera da, momentu batean orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta galdetuko balizu zure bizitzaren zati bat aukeratu behar dezula, horren inguruan film bat egiteko, zein izango litzateken. Nahi badezu bi galderak erantzun jokezu, nahi badezu bat? Bigarren galderak erantzungo dut. Bale, horre. Erabakiko nuke, ikasketen prozesu hortan nola pasan nintzen unibertsitatetik barku batean egotea, ez? Aurreko urtean adibidez Egaluzeko kanpainan, guardian egoelan puentean, batzutan pentsatzen duen. Duela urte batzuk hain nintzen Leioako kampuseko zientzia sozialeko fakultatean, eta orain nahi naiz Getariko arrantza barku batean gaueko 3:00 barkua eramaten Irlandara Egaluze bila. Bale, interesgarria, gero sartuko gara hortan eta ikasiko dugu pixkat gehiago guzti honen inguruan. Lehenik eta behin hortik galdetu nahi dizun, ez? Aixi, aipatu ez sarreran, 18 urte egiteakoan erabaki behar dugu batean ze ikasi, eta ikasten duzun hori da, kasi zure bidea egin behar dezuna. Zuk ze ikasi zenun, soziologia ikasi zenun, ez da? Hoi da. Nolatan aukeratzen duzu hau, zergatik? Ni hasiera baten ez nuen oso argi zer egin nahi nuen unibertsitatean. Egia da eta usteet gaur egun pixkat ohikoa dela, unibertsitatea dela pixkat lineala ez, ikasketei dagokionez, eta soziologia hautatu nuen alde batetik interesgarria iruditzen zitzaidalako, gizarte zientziak eduki ditut beti zerbait interesgarri bezala aztertzeko eta buruari bueltak emateko, eta erabaki nuen hori ikastea, baina inolako norabiderik gabe, ez nekin on bukatuko nuen, ez nekien ez da ere soziologia azertzen, baina erabaki nuen hori ikastea. Hori ikasi zenun, 4 urte pasazien, eta master bat egitea ere, erabaki zenun, azkenean hori delako esati egutena, ez? Hoi da. Ze master izan zen? Subiranotasun Europako herrietan masterra egin nuen, master interesgarria, hainbat gizarte zientzietako arloak ikutzen ditu, nazioarteko harremanak, zuzenbidea, soziologia, zientziak politikak, ekonomia ere bai, zentratua modu batean gaur egungo subiranotasun prozesuak gertatzen ari direnak Europa mailan, Euskal Herrian baita ere nahiko sakontzen du gure nazioko esparru desberdinetan ze prozesu subiranistak ematen ari diren. Nire kasuan adibidez, mastera mailerako lan egin nuen momentu hartan Baztango aroztegiaren kasuaren azterketa, pixkat Nafarroko lehenengo sektoraren azterketa bat eginez, eta gero turistifikazioaren eta neoliberalismo gentrifikazioaren garai honetan, hori lehenengo sektoreko edo landaremuan zer egina duen Baztango aroztegiaren kasua kasu praktiko gisa erabiliz. Osake beti ukiezu, lehen sektorea nahiko gertu eta interesatuta. Bale. Eta egia da askotan ez, beste karrera batzutan igual ez, baina soziologia, karrera batzuk horrelakoak, masterra eta gero ere bideratzen zaituztenak, doktoretza batera, baina hor zuk freno bat jartzera baki zenun, ez? Bai, masterra ondoren hasi nintzen lanean, egon nintzen kooperatiba batean lanean, ekonomia soziala eta kooperatibismoa baitari izan ditut oso ardatz baitare karreran eta masterrean batez ere, eta hor konturatu nintzen naiz eta kooperatiba batean ibiltzea bada baitare militantzia moduko bat, zure ikasketekin batzen dezuna, ez dena handikan bideratu nahi detenan ere bizitza, ez? Nei txikitatik beti gustatu izan zait itsasoa, txikitatik beti itsasoa, barkuak, ez? Gurasoekin txikitan joaten nintzanean portu bat ikustea, beti barkuekin, eta egontzen momentu bat, non erabaki behar izan nuen, edo hemendikan jarraitu zoriontsu izan gabe, edo kostaldean bizita. Itsas eskola gertu eukita, pausu bat ematea, kriston aldaketa bat ematean ere bizitzen, eta nire ametsa betetzea. Eta beraz, ametxoi jarraitzeko asmoakin, justu aipatu duzu ez,
eskolan parte hartzea edo izen ematea animatu zinen, esango nuke buelta batzuk eman eta gero badelako, autu bat nahiko garrantzitsua. Konta iguzu pixkat ez, ze azkenean arrantzale izatea edo itsasoa orokorrean lehen sektorea esango nuke ez da gaur egun umeek edo gazteek buruan daukaten zerbait. Eta ez dakit, zerk deitu zizun hontan benetan esateko, bai, hontan emango dut pausua, supongo, estudentasun horrek, zer espero zenun eskola hontatik? Ezagutu baino lehen, orain ezagututa beste gauza da. Pixkat ez nekin ze puntura arte ze esperoko nuen edo zer, baina bai, lanbide heziketa batean sartuko nintzala, berriz ikastera, berriz azterketak eukitzea nire bizitzan, orduan zen pixkat perez ematen zian, baina ez da berdina 18 urtekin jute ikastea norabide gabeko karrera bat nire kasuan izan zen bezala, edo ja buruan modu laboralean kontuan eukita ikasketa batzuk burutzea. Ni patron de altura titulazioa ikasi nun, goi mailako heziketa gradua, horrek albideratzen dizu puentian egotea, patroia izatea ere bai, baina puentian egotea ere bai, eta handik bideratu nuen nire ikasketak puenteak deitzen nialako, peluzera begira, eta izan ziren 2 urte, gero praktiketan hasi nintzen, arrantzan hasi nintzen Getariko barku txiki batean, gero Hegaluz eta jo nintzen beste barku handi batean Getarin ere bai, eta bain Hondarribin nago, etxetikan gertu egoteko. Eta, arrantza erabaki nun, zu itsasoan egon zaitezke merkantean, egon zaitezke sektore handia da azkenean, ez? Baina arrantza erabaki nun, ze azkenean arrantzarekin zuk bat egiten duzu itsasoarekin. Ez da berdina jutea del punto A al punto B barkuakin, edo zu itsasoa nola funtzionatzen duen ulertzea, bertako bizitza ulertzeko, eta zu sarea botatzeko, edo kainabera eta kakua botatzeko hegaluzea hortxe dagolako, ilargiaren faseak ulertzea, korronteak ulertzea, haizearen norabidea ulertzea, azkenean itsasoa ulertu behar duzu, eta itsasoaren bizitza ulertu behar duzu, ez, berekin bat egin behar duzu. Eta horrek deitu zian, ez, modu mistiko batean ere bai, arrantzak bideratzeko bizitza. Beraz, deitu zizun, ez? Horra atzean dagoen, jakinaia ere izango zen zibrenik, gertu zaitugunak badakigu asko disfrutatzen hasi zinela honekin, ikusi egulako ere, hori gau ez, izarran nun dauden edo olakoak ikustea. Hasieran espero zenun horrek eta gaur egun bizitzen ari zeanak bat egiten dute, espektatibetan. Espero nuena, baina asko hobeto joeten nahi da. Egia da hasieran beldurra hor dago, eta lehenengo aldia ikusten dezunean nola Euskal Herria aldentzen ari den zu itsasoa joeten zeanean, alde batetik ni sentitzen nuen nire hasi txikiarekin bat egiten nahi nintzala, ez? Modu batean egon diren hasi fase guztiak bat egiten zutela momentu hartan nirekin, eta besarkatzen nula nire burua sentitzen nuen ere bai, ez? Baina horrekin batera beldurra. Ea zer gertatuko zen, non sartu nintzen, azkenean 37 metroko txalupa batean edo baporia deitzen dioten bezala Bermeon sartzen nahi nintzen, eta ez nekin zespero nun, nintzen inoiz Hegaluzetan egon, teoria banekien, baina gero praktikan beste lan fisikoa da azkenean ere bai, ez? Eta kriston esperientzia ona izan zen, asko disfrutatu nuen, eta aurten gogotxo hartu dut kasu honetan Hondarribiko barkuan dagoela. Bale, aipatu ditugu ez, puntu ezberdinak, eskola, tal, pixkat eskematizatuko dugu edo azaltzeko ondo jendeari, entzuten ari den jende honi, agian horbaiti pizten zaiolako gogoa ez. Lehen pausua esan dugu eskola ez da, eskola dela ez da. Hor badago, heziketa bat jasotzeko toki ezberdinak egongo dira. Euskal Herrian zein dira edo non egin zenuen zuk bide hori? Nik egin nuen Pasaiako Blas de Lezo eskolan, zea Trintxerpen dagona, eta gero Hondarrun beste eskola bat dago ere bai. Esango nuke bi horiek daudela bakarrik Euskal Herrian. Gero egia da, itsasoratzeko ez dezula titulazioek hartu behar. Titulazioek dira modu batean baita ere itsasoan mekanizazio bat egon dela, lanaren mekanizazioa edo espezializazioa ere bai, orduan gero ez da titulazio gehiok exijitzen dira, eta beharrezkoa da olako titulak eukitzea ez, baina bestela zu itsasoratzeko arrantzale bezala egoteko, kurtsillo bat inbar dezu, dela marinero peskador titula ateatzeko, dela bizitza osorako ez dezurra nobatu behar,
eta gero atea behar dezu formazion basika ditzen zaio titulazioa, hor bai jasotzen dezula segurtasunari dagokionez ezagutza basiko batzuk, segurtasuna bai osasunari dagokionez sanidaz, bai basuak extingitzeko, eta ezagutza bat pixkat puntuala dena modu basiko batean zu jasotzeko, eta hori da kursillo bat egiten dezuna pare bat hilabetez, eta horrekin atea zaitezke itsasora, ez du titulazio, patroiaren titulazioa behar edo mekanikoarena, hori da, ardura batzu jasotzeko barkuan. Bale, aurrera pausuak edo eman izateko, eta beraz, itsasoratzen den orok, badauka kurtsillo hau ikasteko, gero suposatzen dut itsasoak ere erakutsiko duela asko, ez da? Lehen irtera hori nolakoa izan zen zuretzat, esan dezu ez, Euskal Herritik pixkat urruntzen, baina nolakoa da egunerakotasun bat itsasontzi batean? Bueno, goatzen naiz, hasi nintzanean lehenengo barkoan juntatorri egiten duen egunero. Getariko bi aizpak barkoan egon nintzen, hori trasmaioa juten da, eta hor goizeko 4 atea, eta txaldeko ordu batetan jamen zaude. Orduan desberdina zen, baina hori da hasi nintzen barkoan, eta hor asko ikasi nuen, eta oso gustora egon nintzen. Gero pasan nintzanean Getarian Mater bi barkura, hor bai bazela egunerokotasuna, zigela 15 eguneko mareak, 8-15 artean, eta hor, lehenengo egunak zien pixkat, sentitzen dezu non sartu nahi, molestatzen nahi naizen, zer egin behar da, observatzen dezu jendeari, gogotsu baldin bazaude ikasiko dezu, nudoak egiten ere bai, oso garrantzitsua da, edozein momentuan nudo bat egin beharko dezu, eta gero pixkat faktore guztiak ikasten, ez? Gure kasuan kainabera eta kakoak egiten dugu hegaluzearen arrantza, hortako biberoak ditugu, bibero hietan ura sartzen da, eta hor gero sareakin gauean, hartzen dugu karnata, antxoa izan leike, sardina izan leike, parrotxa edo pelikatua, eta biberoak betetzen dugu karnata horrekin. Eta egunerokotasunan karnata mantendu behar da, karnata zaindu, gero baita ere bakoitzak bere postua daka, baina pixkatenetarik ezagutu behar da. Egunean zehar, hegaluzea egunean zehar garrantzatzen da, de sola esaten den bezala, eta garrantzitsua da adibidez, naiz eta puentean sonarrak euki eta modu batean ur azpian zer dagoen ezagutzeko sistemak ditugun arren, proan egotea edo brankan egotea garrantzitsua da, ze askotan bistarekin baita garrantzatzen da. Orduan garrantzitsua da, proan dagoen jendearen postua ezagutzea, bertan egoteare bai, askotan bale bat ikustea aigaluzea dagoelaren seinale da, txori batzuk daude, hain ez naiz goatzen espeziaren izena, baina txori horiek baitare badia zeinu bat, ez, hor dagoenarena. Hoi da, orduan bista oso garrantzitsua da arrantzatzeko. Orduan hasieran esate duzu, zer gertatzen ari da hemen, baina gero galdetzen eta egunerokotasuna mantentzen ikasten dezu nola den ofizioa. Eta egongo dira, seguruna ez, itxaroteko momentuak, zuena itxasoan, ezer bistan, eta ezer egitekorik ematen duena behintzat ez daukazula nolakoa dira momentu horiek. Suposatut hasieran igual tensio gehiago, gero lasaitasuna dela. Bai, olako egunak bizitzen dira, beti ez ezu, azkenean kanta hori itxaso oso zabala da, eta etzea beti egongo hegaluzea edo antxoa dagoen tokian, ez? Orduan bilatzen nahi dien bitartean, gu jarraitzen dugu proban beti aurkitu daiteke edo bazpa ere egon, eta bitartean goatzen nahi sukaldariari laguntzen genion sukaldatzen edo patatak mozten edo zeo zer egiten edo kainaberaren amua ea ondo zegon pita eta bar ikusten, zeo zer egiten, gure artean hitz egiten, zeo zer egiten duzu. Eta ortodeten arrantzalen pixat gehiago sartu nahi dut egoeraren baitan edo arrantzaren sektorean, ze suposatzen dut gehiengoak gizonezkoak zaretela ez esategatik 100% edo 100%, ez da? Bai. Nola dago gaur egun arrantzan sektorea, bai genero aldetik eta bai suposatzen dut ere, da nire suposizio bat, migrante asko egongo direla lanean, ez da? Bai, migrante egin dagokionez, senegaldarrak egoten dira barkoan, gehien bat migrante gehienak senegaldarrak dira, eta normalean barku bakoitzeko tripulazioaren erdia, legi 16-tik 8 gutxi gora bera, senegaldarrak dira, beraien titulazioa izaten da, lehen aipatu detena titulazio basikoa, marinero peskador titulazioa, kubierta ezagutzen dute oso ondo, badakite arrantzale izugarriak dira, laguntzen dute gaineni asko ikasiet beraien partetik, bai
kubiertan, bai neberan arraia sartzen, deskargan asko ikasi dut beraien partetik, lagunak egin ditut ere bai itsasoan, migranteak zienak, beraien hizkuntza, seref de hizkuntza baita ere hitz batzuk ezagutu ditut, eta egia da oso langile onak diena. Baina bai, gaur egungo flotaren erdia esan genezake edo pixkat gehiago inkluso ez dakit estadistikoki zenbatekoa izango den, baina bai senegaldarrak ikusiko dituzula beti. Soziologoa izan da, seguruna ez, horreukiko duzu bueltak emateko denbora eta emango zenion horri buelta bat, ze gaur egun, esan dugu, geroz eta gazte gutxiago nahi dutelen sektoran lan egin, nola ikusten dezuzuk puntu horretatik egoera? Bueno, ni egon naizen barkoetan gazteena izan naiz. Oain baita ere Hondarribiko Txingudi barkoan nago eta gazteena naiz ere. Bestiak ni baino urte gehiago dituzte. Orduan bai nabaria dela, bai dago modu batean pesimismo bat, ez? Aipatzen dela askotan, esto se está acabando. Edo gaitaien esaten ziaten, vais a quedar muy pocos. Gero ez barako gehiago salmentan daude, ez dago erosteko alde ekonomikotik, ez da jendearen partetik ez dago erosteko biderik, eta orduan gertatzen da, patroiak jubilatzen dienean, barkoa saltzen dute ez dagoelako releborik. Orduan bai pixkat pesimismo bat bai dagoela ikusten, edo aurre ikusten delako, nekazaritzan gertatu daitekeen bezala, gainbera bat egon dela azkenek urteetan, eta amaitzen ari dela, edo ez dakit nik esango nuke beste fase batean sartuko dela, nuke esango amaituko denik, ze nik uste ez dago herrialderik lehenengo sektore gabe bizi daitekeenik, esango nuke ez. Beraz, modu batera edo bestera aldaketa bat eman behar zaio, aldaketa hori esan genezake alde batetik bai administrazio publikoek lanketa bat behar dutela aldaketa hori emateko, baina bestalde baitaren ikuste gaur egungo arrantzale gaztek badakagula ardura txiki bat edo transmititzeko jendeari ofizio hau existitzen dela, ofizio polita dela, pertsonak normalak gehala, ez gaudela burutik jota ez da ezer, hau gustoko degula, hau maitatzen degula, eta pixkat bigarren kafea bezalako saioetan transmititzea jendeari beharrezkoa dela jendea itsasoan egotea. Eta bizi daitekeela itsasoan, arazorik gabe. Ze guzti honekin ere, badago ez, beste refleksio bat ez, ona ekartzen duzuen arrain guzti hau, lan eginda eta gero guk kontsumitu nahi dugu, eta gu gara lehen erosle horiek prezioak ere suposatzen dut gora egingo dutela, geroz eta langile gutxiago egonda edo zailtasun horiek egongo dira, ez da, olako aldaketak agian. Bai, prezioena faktore desberdinak parte hartzen dute prezioan. Alde batetik da kanpoko ezaugarriak direla oferta de ley de mercado, oferta y demanda, eta gero bestalde baita ere gu saiatzen gea beti antxoaren kanpainan kajak betetzen kilo eksakto batzutara, antxoaren tamaina eragina izugarria daka prezioan, geroz eta antxoa txikiagoa ordun eta zailago prezioan bat eukitzeko, geroz eta barku gehiago sartu portu batean, orduan, por ley de oferta y demanda, prezioa jeisten jungo da, ez da berdina lehenengoa sartzea saltzea edo azkenekoa izatea. Askotan prezioaren desberdintasuna handia izaten da. Orduan, kontuan hartu behar da, nahiz eta geroz eta barku gutxi egon, gaur egungo sareak askoz handiagoak dira. Erabiltzen ari garen sareak gu, mata hombres eitzen den sarea, ze kriston paino handiak dakate, kriston sarea handiak dira. Kontatzen ziaten aurreko arrantzaleek, ja jubilatzeak daudena, garai batean sarea jartzen zela barkuaren baborrean albo batean, eta gaur egun popan jartzen dugu. Eta popan dakagu bi kajona jartzen ditugu, bi sarea eramateko, eta kajonak izugarriak dira, olako sare bat sartzeko, orduan asko abarkatu dezakezu sare horiekin. Orduan, jende gutxio dago, baino lanaren mekanizazioak edo albideratu du hori konpentsatzea teknologia berriakin eta sare handiagoekin. Ados. Bestaldere, aipatu dugula prezioen asuntoa ez, ikusi dezakegu, zure sareetan ikusi ditugu agian batzuek gertukoek salaketaren bat edo beste egin duzula ez, batzuek ze preziotan saltzen den arraina, zuek egindako lan guztia eta gero, ez, zuek ze preziotan saltzen duzuen, eta gerora guk nola erosten dugun, hori bada ere asunto nahiko potentea lehen sektorearen munduan. Bai, hori desberdintasun hori azkenean merkatuaren logikan sartzen da, gu prezio batea saltzen dugu, prezio baxuak izaten dira, konparatzen badegu gero supermerkatutan ze prezietan aurkitu dezakezu antxoa edo egaluzea, edo egaluzearen bentreska bakarrik zenbatea dagoen kiloa,
Hor azkenian merkatuaren logikak jolasten du eta azkenian arraia erosten digutenek bilatzen dutena da etekin ekonomikoa, ez? Hor azkenian dirua dago jokuan eta lehen sektorean bai lehorrean edo itsasoan gertatzen den bezala beti dira langileak, ez? Edo lehenengo sektoreko langileak azkenian ordaindu behar dugunok merkatuaren logikaren justizia falta hori edo esan genezake. Prezioen eta asunto guztio pixkat alde batera utzita bai berriro hasi bideratu nahiko nukela zuen bizitzeko moduaren ingurura. Ez dugu esan, baina 28 urte dituzu? Azaroan ingo ditu 28 dituzu aurten hori da. Eta 28 urterekin itxasoan, 27 urterekin, iaz ere antzinen, eta aipatu duzu gazteena zarela honetan, eta normalean ez jakintasuna handia egoten da, ez, horretara sartzen zaren, bale, ni sartuko naiz ezakit, hilabete honetan lanera, baina noiztik nora egiten da lana, zein izaten dira denboraldiak? Gu normalean hasten gara, gure kontratua otsaian amaieran edo hasten da, eta gero azaroan amaitzen da. Gu dakagu diskontinuo kontratua, gero sartzen gara ditzen dena paro biologiko. Hor bi kanpaina egiten ditugu. Gero hirugarren bat sartu daiteke amaieran, gero sartuko naiz hortan, hasten gara antxoa kanpainarekin otsaia amaieran, horrekin ere bai berdelaren kanpaina, baina aurten berdela ez dugu aurkitu, eta berdela guretzako suposatzen du ekonomikoki lasaitasun handi bat, baina aurten ez da berdelarik egon, eta suposatzen dugu honek prezedente bat jarriko duela berdelaren kuotan. Ez dakigu hurrengo urtean edukiko dugun edo ez, baina nahiko pesimista gaude ikusita egoera zen izanen azkenek urteetan nahiko gainbeheran egon dela berdela. Bestela antxoaren kanpainan hasten gea, hori udaberriaren kanpaina da, antxoa normalean gauez arrantzatzen dugu hobeto egunez baino, batzutan egunez bastante desente arrantzatu dezakezu, goizeko 10:00 aurre arrantzatu dezakezu, hori bai astelenetan hasita, eta ardora deitzen zaio, ez? Eta sareak egiten dugu. Gure kasuan bi sare mota ditugu, bat handia dena eta gero beste sare bat txikiagoa dena. Hori korrontearen arabera edo ze fondo mota dakazun, zenbateko distantzia dago fondotik gaina azalera edo. Azalera hori da. Eta hor patroiak erabakitzen du. Aldatu sarea, beste sarea jarri eta bar. Eta hor sonarrak identifikatzen duna. Gero baita ere badaude beste faktore batzuk, ezaneten bezala lehen, ilarriaren faseak eragina handia du itsasoan, kadena alimentizia aktibatzen duelako, nola ditzen zaio, peces filtradores, fitoplaktona eta bar, hori guztia aktibatzen du, eta beraz antxoa gora egiten du, eta ez badago ilargi betea, barkuaren fokoak baita ere aldatzen pixka tonalidadea eta bar baita ere horrek lagundu dezake. Hori da. Eta batzutan baita ere, aurreko urtean askotan egiten genuen hau, eta egiten dute baroko guztiak, dakagu bote bat, boteak bere fokoak ditu, eta hor botero egiten zaion pertsona tateatzen da, eta botearekin, barkoaren ondoan, bere fokoekin jartzen da, eta sonarrean ikusten denean igotzen dela antxoa, bum, listos, harria eta sarea botatzen dugu. Orduan pixkat jokatzen dugu baita ere ulertuz arraiaren bizitzeko modua, ez? Hori izaten da, lehenengo irtera edo nola ditzen zaio barkatu? Antxoaren kanpaina. Antxoaren kanpaina. Eta hurrengo kanpaina zein izaten da, jarraian joaten da? Hori da, egaluzaren kanpaina. Ja, kaina erdian edo hasten da egaluzaren kanpaina, eta hor bai aldatzen dela. Ze antxoan da, astelenetik ostiralera. Asteburutan etxean zaude. Baina egaluzaren kanpainan igual zaude 8 egunetatik 15 egunea. 19 egun gehienez. 15 egun eta hor urrutiago zaude, ez zaude antxoaren kanpaina bezala beti kostalde ikusten dezula, dakazuela referentzia bat lehorrekoa jakiteko non zauden, hoi Bermeo da, hoi ez dakit Getari da, hoi Lekeitio da, ez kasu hontan ez badakizu, ez bazaude puentean ez dakazu referentziarik non zauden, ez kobertura ez dago, orduan dakigun bakarra da, eguzkiaren norabidearen arabera, ea ze ordu den eta non dagon mendebaldea, non dagon ekialdea, hori da jakin dezakegun bakarra. Baina bai urrutiago juten gehala. Abuztuan más o menos jun gaitezke Irlandako itsasoraino adibidez, eta hor bai egiten dugu lehenengo ateatzen garenean, lehenengo gau egiten dugu karnata, dela lehen esanetena... Prestaketa guzti horiek. Hori da, biberotan arraia sartu, gero karnata bezala erabiltzeko amurako, eta gero egunean zehar, de sol a sol,
hegaluzeak arrantzatzen ditugu. Kainabera bat, ekipoak egiten dira, binaka, bate kainabera bat botatzen du, baitare kainaberaren erabilera edo kainaberak duen pita eta amuaren tamaina, baitare segun hegaluzearen handiera zein den eta bar, handierak eragingo dizu kainabera bat besti hartzea, eta bestia kakeroa da, edo krokak hondarribin esaten zaion bezala. Eta den artesanala da, guk egiten dugun arrantza artesanala da, ze Espainiar estatuan debekatua dago hegaluzea hartzea sareakin. Orduan gu bai artesanalki hartu behar dugu. Beste barku batzuk ez dute kainaberakin egiten dute kafearekin, direla horreko tangoiak ateatzen dira, eta horamuak dituzte, eta juten dira, eta pum. Eta hor sartzen da hegaluzea, baina gure kasuan da banaka, pum, hartu, eta kiloak egin, eta kiloak egitean, portura saltzea. Eta orain aipatu bezula, portura, ez kiloak egin eta portura joatearena, agian egongo da jakingo ez duena, ez? Eta aipatzen joan gera elkarrizketan zehar, badaude kupo batzuk betetzeko, edo muga batzuk direnak, ez da? Ze bestela, aipatu duzu, berdela jeisten ari den moduan, seguruna ere, kupoa jetxi egingo da berdel hori zaintzeko. Ez da hori da helburua, zaintzea. Hori da. Azkenean, berdelaren kasuan, berdela da espezie migratorio bat, iparraldetik etortzen dena Europatik honea, eta gero buelta egiten dula. Orduan suposatzen dugu hemen arazo hori egon denez, hurrengo urtean iparraldean, Noruegan aldean edo, nabarituko dute beraiek berdela gutxi dagola, eta hor erabaki bat hartu beharko da. Bruselasetik erabaki hartu beharko da, Noruegan naiz eta Europar Batasunaren partez den arren, hor arrantzak ordi batera iritsi beharko da, espezia mantentzeko gutxienez, eta urte batzutan, supongo, itxiko dela berdelaren kuota, ez? Antxoaren kasuan, ez, antxoaren kasuan antxoa dakazu, urte osoan itxasoan, Kantauri itxasoan, orduan ez dago arazorik, eta bai antxoaren kanpainan bertan udaberrian edo karnataiteko arrantza egiten dugu, antxoa harrapatzen dugu, hori da. Hegaluzaren kasuan, parekoa da, hegaluzea baita ere arrai migratorioa da, orduan kuota desberdina da. Antxoaren kuota da, barku bakoitzantzat kuota bat asignatzen zaio egunero arrantzatu dezakeena. Hegaluzaren kasuan da, Kantauriko flota guztiari alegia. Hondarribitik Galiziaraino kuota bat asignatzen da, ezak ezen bat milioi kilo izaten dira, eta hori guztia arrantzatzen juten gea. Normalean ez da maitzen kuota, normalean urriara iristen gea eta oraindikan kiloak gehatzen dira. Egon zen urte bat aipatu ziatela, abuztuan kuota amaitu zutela, hegaluze asko zutela eta hori amaitu zuten. Eta hori urte amaitu zuten, hurrengo antxoako kanpaina arte. Baina bai desberdina dela kuota, segun ze espezie arrantzatzen duzun. Eta eguneko kuota horiek daudenean, kiloz pasatzerako momentuan badago isunik, badago ez dakit, horrelakoak egoten dira, ez da? Bai, portuetan egoten da inspekzion peskera. Eta alere patroia, bigarren patroia, normalean patroia puentetik egunero inbar du diario bat, diario de pesca ditzen zaiona, eta hori Espainiako Ministerio de Agricultura y Pescara bideratzen zaio, barkuak zerrantzatu duen, eta pixkat aproximado jarri behar du, kajak bai kontuan hartuz, zenbat arrantzatu dugun. Normalean, sarea botatzen eta bolsa egiten dugunean, bolsa da pixkat tiratzen dugu, ez, bolsa egiteko gero salabarda botatzeko eta neberara sartzeko arraia, hor normalean esperientzia dakatenek badakite zenbat kilo dagoen poltsan. Baina gertatu lehike, igual kilotik pasatzea, eta esatea jazen dugu gehiago hartu, ja portura goaz. Kuota betetzen dezunean, hoberena da, ze igual, imaginatu, 2 largadak egiten dituzu. Largada bakoitza ordu bete terdi, 2 ordu izaten dira. Patroiak argia esaten duenetik, dena bukatua dagoen arte. Imaginatu, kuota egiten duzu 2 largadaekin, portuan egiten dezulo. Portura zoaz, ezin dezulako gehiago arrantzatu, eta lo egiten dezu. Ez baezu arrantzatzen, eta jarraitu behar baezu, ematen dizu alba, eta lo egin gabezoaz portura. Orduan da hor pixkat, gau bakoitza desberdina izaten da. Hasi pixkat, esan nuke, egin degula nahiko ikuspegi zehaz bat, eta oso gustora egon naiz hau guztia entzuten. Bukatzeko eskatuko nizukela entzuten ari denari pixkat pikatu diona agian gaiak edo agian badago jendea ikusten, seme-alabaren bat ikusten duena itxasotik gertu eta bazu ez dala, gogoazten eukana, baina, ez, unibertsitatera, ez, bidea hartu, agian hori egin beharrean, ze gomendio edo, zein izango litzateke, zuk esango zenukeena pertsona bientzat. Interesa baldin badu esango nioke probatzeko.
bizitza luzea da eta probatzeko beti denbora dago. Osa, ni unibertsitatean egon nintzen, karreatean nun, masterratean nun, eta hain hemen nago. Eta 27 urte ditut bakarriko haindikan, barkuko gazteena naiz. Beraz, interesa duena eta benetan probatu nahi duena esango nioke jun eta egin, benetan, probatu. Osa, lan polita da eta altzaizu gustatu, eta ez gustatzen ez da zer gertatzen. Ez dezu beti ez dianan emango lehenengoan. Beraz, nik gomendatuko nuke probatzea. Eskerrik asko aixi agurtzea kontatzeagatik eta zorte hon itxasuan. Eskerrik asko, zuei. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela gure txoko honetan doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa benetan berezia dela iruditzen zait, denak dira bereziak, baina hau benetan berezia dela esango nuke. Izan ere, Abia taldeko lagunen kantu puska bat ekarri nahi dizuet. 2026an bigarren diskoa kaleratu dute, Omen izenekoa, eta ze esan, benetan maisulan izugarria iruditzen zait, diskoa bera eta taldea bera oso proposamen berezi, goxotasunez egindako eta benetan ez galtzeko moduko proposamena dela iruditzen zait. Amaia Iriartek jotzen du txeloa eta kantuan aritzen da, Elena Irak biola, kantuan ere aritzen da, Maia Iribarnek biolina jotzen du, hau ere kantuan ibiltzen da, eta Maiana Agerrek biolina jotzen du ere, eta kantuan aritzen dira. Beraz, ezagutzen ez badituzue, ikusiko zenuten, laua hots direla, eta esango nuke hori dela soken erabileraz gain, nola ez, Abia taldearen berezitasun handiena. Herri kanta jorratzen dute, folklorea hitz peligrosoa da, baina euren proposamenak hori du ardatzen ere ustez, ahotsen jolas hori harmonia eta benetan soken mundu berezi hori. Izugarrizko taldea da, berriz diot, zuzenean ikusteko aukerare izan nuen, eta benetan ezagutzen ez duenarentzat, entzun zazue 2026an kaleratu duten Omen disko puska eta gustoko baituzue, Animalia naiz eta izenekoa ere bai, 2021an kaleratu zutena. Abia talde puska, aste honetako lehen gomendioa. Hemen duzue Intxauspeko alaba izeneko kantua. Alaba den ari
bilatu dut ukanen ez dudana horrek beiteit bihotzian pena bihotzian pena Mexikaren floriaren edera barnian dizu esura gogorra esura gogorra Gaztianiz, gaztianiz, baietar hori usa, ez dut galtzen, zure esperantza, zure esperantza. Hortxe entzun dugu Abia laukotearen intxauspeko alaba kantu berezi bezain ederra. Aste honetako bigarren gomendioa doblea izango da gainera lehen aldiz. Izan ere sorpresa handia hartu dut gaur. Lagun batek orain aurkeztuko dizuedan, sortzailea erakutsi denen Iban Martin Lekeitiarraz ari naiz, eta okerrez banago duela egun gutxi bere bakarkako lehen lanaren lagina kaleratu zuen, Zaurietan lore izeneko laukantuko bilduma, eta lehen entzunaldian izugarri gustatu zait Iban Martinen proposamena. Interneten gutxi arakatu dut, baina okerrez banago beste taldeetan ere ibilitako musikaria da, eta okerrez banago, hau da bere lehen bakarkako lana. Berezia iruditu zait bere produkzioa oso, eraman hau Sufjan Stevens bezalako artisten mundu oniriko eta berezi horretara, eta izugarri gozatu dut bere lehen bilduma edo epe hau. Benetan lehen kolpean sartu zait, eta ona ekarri nahi nizkizuen gaur pare bat abesti. Horietan lehena, bildumari izena ematen dion, Zaurietan lore da. Hementxe duzue Iban Martin. Bidea zure eskutik astea, itzik abelka ulertzea. Dena eman digutari nola bueltatu orain favorea. Badabil Zaurietan aziren lore bat malkota idatzia hartzazu kantua. Txarretan ere zenuen irribarre bat, guztioi zabalik bihotzeko atea. Zure islak
elkarren zaleak badabil zaurietan aziren lore bat malkotan idatzia hartzazu kantua badabil zaurietan aziren lore bat malkotan idatzia hartzazu kantua. Hortzentzun dugu Iban Martinen bildumari izena ematen dion Zaurietan lore kantua. Eta gustatu bazaizue oraintxe bigarren kantu bat. Honen izena Zuen altzoan. Hortxe doa. Bada hemen norbait inoiz izan dena izotzak urtzen dituen izpileunen pea hurbildu zaitez horra gertu duzunean ez bilatu beste inon heldu zarenean ta zure altzoa behar izan nuen eriden bihotza malko zustuteko ta zuen altzoan indarra batu nuen malko hauek guztiak kantu bihurtzeko Entzun dugu Iban Martinen Zuen altzoan kantu puska. Gustatu bazaizue, entzuntza-zue bere lehen epe puska. Aste honetako azken gomendioa duela aste bete inguru bizi izan nuen sorpresa batetik jaio da. Izan ere Saran nenbien,
sopopeko lagunekin bazkaritan eta laguntasuna ospatzen, eta bazkalostean elkarri gitarra pasatzen ari ginela, bertan ezagutzen ez nuen gizon bat zegoen, eta gitarra hartu eta gaur ekarri dizuedan kantua jo zuen. Bere izena David Chalmin da, eta frantziar konpositore, ekoizle, soinu teknikari eta musikari itzela da, Triple Sun taldean ibilitakoa da, baina bere bakarkako lanak eta sorkuntzak ere egiten ditu, gainera beste artistentzako musika ere idatzi du, eta gauza pila egin ditu. Benetan harrituta geratu nintzen nire aurrean jo zuen kantu horrekin, Particle 6 izena du, eta gainera gaur ekarri dizuedan grabazioa, Katia eta Mariel Labekekin, eta Bryce Dessner ezagunarekin grabatutako bertsioa da. Berakan gitarra soilik joaz kantatu zigun, eta izugarri ederra iruditu zitzaidan, etxera iritsi eta grabazio hau entzun nuenean maitemendu egin nintzen. Hemen gutxira Atabalen, Biarritzeko Atabalen joko du kontzertua, eta bertan izango naiz inolako dudarik gabe. Beraz, aste honi amaiera emateko, hementxe duzue David Chalminen Particle 6 kantu puska. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu eta ondo segi. Aio! Keep calm and bigarren kafea.
bueltaka oean, izar artean korapilatuta isotu argia, isilduko da burua. Izarrak hortzian, ilargi betea distiran, maitasun gauak apaintzeko. Baina bueltaka nago oean, izara artean korapilatuta. Isilduko ote da burua? Lo ezin, une egonezinak, lo ezin, dena bueltaka. Eta eguzkia sartuko ez balitz? Egun berria iragartzen duen egun sentirik gabe? Berriz noiz hasi jakin gabe? Tira, hobe da ez ere zulertzea. Ez alda hobe, dibagatzea, erratzea. Eta egunen batean nor naizen azten bazait, egunen baten nor naizen azten bazait, mesedez akorda zaitezu. Hitz horien atzean dagoenez autuko dugu gaur bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan. Ongi etorri Jon eta Marta, ongi etorri Delbal. Ongi etorri. Kaixo. Egunon bioi, pozez hemen zaudetelako egia esan dena kontatzen hasita kontatuko dugu, jabete batzuk atzera egin genuela lehen harreman hori Delbal gurean eukitzeko, jabete pare bat edo 3 izango dira, ezta? Izango dira, bai. Eta orduan Jonek esan zigun, Martarekin itzingo dut, prestatu behar dugu zerbait han behar bezala aritzeko, eta iritsi da eguna, eta prestatu duzu, guk soinu frogetan dagoeneko entzun dugu, entzuleek laister entzun ahal izango dute, baina tira, gure laborategira ekarri duzuen formatu hau ere, bada Delbal, naiz eta orain arte igual etzen, edo behintzat lan bat exigitu dizuen gurera egokitze honek. Hoixe, gure izan dugu formatu berri batekin etortzia, ze berez bateriak eta gitarra jotzen dugu, zuzenekotan, baina zehose intimua lortzeko, besti pare bat modatu egin ditu, eta holan, doinu txil tranquiltxo bat emontzegu. Doinu txile hori lortzeko, Martari egokitu zaio instrumentuz pixka bat aldatzea, bateria etxean utzi, eta gerora frikiatuko dugu, baina, horre muje baju sintetizagailu batekin, koroekin, beste jazkera bat ematea. Holanda, ondo esan duzu mesela, nik baterisa jotzen dut eta jotzen dut Delbalekin eta beste leko batzutan, baina kasu honetan denpora goiaz pixkat bilatzen modu akustiko batian moldatzera, eta niri tokau jadat kasu honetan moldatzea, pixkat akordiak eta baju soinu hauek ikastera pixkat. Entzuleak kokatuko dugu, Delbal ezagutzen ez duenarentzat, naiz eta lehen ere esan dizuegu eta gure entzuleek badakite eskuzabalak kantua bereziki, diskoko beste kantu batzuk ere baina eskuzabalak asko entzun dutela gure entzuleek, diskoa deskubritu genuenetik, nik uste dut joan den urtearen amaieran, urri inguru horretan, buelta asko eman dizkiogula, eta esango nuke, jende askok ere birdeskubritu zuela udazken horretan Delbal, bigarren diskoa zetorren, diskoa bazegoen hor Jon pixka bate kaleratua baino erdi iskutuan, eta hori izan zen indartze bat, Marta proiektuan sartu, bikoan defendatu, nolabait Delbalen 2.0 bersio hori edo azken hilabete hauetan ari zarete bizitzen. Hori da, azken hilabete hau da, berzino, Marta eta Bixok atera gauzenetik, mundura atera berri gauzela, ez? Zelen urtiak noien etxien komposatzen, abestizak itxen, baina hori, zuzenekoa jobarik. Azkenien ontxe dauko aukera hori txeko. Marta, erronka hori bazegoen hor, nolabait, ez dakit, laukote formatuan grabatutako disko bat, biko formatura eramatea, eta biko horretan defenditzea. Bateria, baju, gitarra, sinteak eta bestelako akorra airean, hor egontzan, prozesu bat Delbal berregituratzeko, ez dakit? Bizkat, bai izen zen kasualidadez elkartu ginela, eta nik uste Bixon artean proba hau gendun, eta gustora, ikusi gendun funtzionatzen zabela, hori bai juten gara katxarro mordo batekin, muten dauz 7 pertsona agertu behar diala bertan, eta bi bakarrik agertzen gara, eta modu batian pixkat, ez dakite, bildurgarri izaten da, 2 pertsonen artean hainbeste musika eta soinu ditxun disko hau defendatzi. Orden direktuak esaten dira nahiko hori. Aurre inbijako momento bat. Akaso egokitzapen horretan zuen alde bazegoen diskonek organikotik baduen arren, sintetikotik, sintetizagailu, arpegiadore, mug, geruza,
asko ere badituela, ez, eta horrek ere nolabait, bueno, biko formatu horretan, beste helduleku batzuk proposatzen dituela. Ez dakit ulertzen den galdera, baina bai, uste, diskoa badela, nolabait biko formatu hortarako ere egoki izan zitekeen disko bat, ez? Bai, esken nire nolan duon faten gare, baina, bueno, bauko ze lantza hau eta holan, piskar jantzteko, zuzenekua jazteko, ez? Bestela hain krudo ez izeteko. Krudo izatea gure dugunean, krudo gare, eta geruza gutxi hau sartzen ditugu, ez dugunean gure, hor dauko artilleria dana. Olazteko aukeria emoten duzkuna, bai. Aizu, Marta, gaur formatu honetara egokitu zarete, pare bat kanturekin. Ez dakit honek abia puntu bat zabaltzen duen, entzulen artean programatzaileek akaso pentsatuko dute. Ostra, gure areto txiki honetan, del bal, bateriarekin igualez, baina bigarren kafean ikusten ari garen formatu honetan, bai, akaso honek ate bat zabalduko du? Nik uste baietz. Nik uste dut aukera ona dela, eta, bueno, niri gutxienez guztau jata asko nolan prestatu dugun bigarren kafera etortzeko formatu hau, pixkat induguna izen da pare bat abesti hartu, azkenengo diskoko pare bat abesti hartu, eta pixkat bir moldatu, bueno, igual akustiko haua izeteko, eta, bueno, entzungo zuen, aber gustatzen gatzen. Laizzer entzungo dugu, Goiuri beti kontatzen dugu arrotasunez, Inaute Lorrietak lehenengoz harmonika publikoki bigarren kafean jozuela, gaur formatu honetan lehenengoz del balemen, eta Jon gitarra estrenatzen ari da. Ja. Konta eguzu gitarra horren historia. Ez, onjala, hilabete batzuk erosin hauela, baina, azkenien, karo, pedalakin tanan oienez, berriz programatzeko ez naukon ez duten bora hartu, eta, bueno, hemen bi abestitxo prestatzeko besan dut, hau da, ura aukera. Eta hemendik aurra nik uste da eleku danetara ere buen gotela. Gainera, Goiuri, beharek esango dute prestatuta izan dela, baina ez dakizu ze kolore kombinazio, bueno, badakizu ikusi duzulako, ze kolore kombinazio sortzen duten gitarrak, Martaren alkandorak, bapatean dena, bai. Perfekzioan erori zegu. Hemen dena prez, gure lokerizketa akustikoetan. Claro, behin etorri zen Berde Prato kezko makina batekin. Eta hori gainditzea oso zaila da. Ze kriston infrastruktura ekarri zuen estetika zaintzeko. Baina nik uste ordutik goazela sekulako maia mantentzen. Olatua mantentzen. Aizu Jon, diskonen aurretik irakurri dut entrevistaren batean bueltasko ematen ari zinela, fisikoki esan nahi dute leku batetik bestera, bizilekua, lanlekua, eta horrek guztiak nolaiteko isla ere baduela disko honetan. Ez dakite ala sentitzen duzun, badagoen isla hori? Isla egon zan, ez. Jarraitzen dut, hemendik ara jarraitzen dut, nik uste dute nomadana zela berriz. Egon nintzen urte batzuk arrasaten, hor COVID garaian, bai, mugiru barik, baina berriz hartu dut errepidia eta hemen hon bizkaitxarra naz, erdi. Erdi arrasate, erdi mugia. Disko hau El Tigre Estudiotan osatu zenuten, eta dagoeneko hilabete batzuk bete dituen diskoa esan dugu, akaso duela urte bete grabazio giroan ibiliko zinaten, gutxi gara bera, ez dakite... Bai, apurtxoa geixago igual. Geixago akaso, ez da? Zer eman dizu orain arte? Zer eman dizue bueltan diskonek? Askotan disko atera berri dagoenean, bueno, ondori hoiek, feedback hoiek bizitzea ez da inerresa izaten, baina batzutan taldeak bigarren kafera iristen dira, dagoeneko diskoak hilabete batzuk dituenean, kontzertu batzuk eskaini direnean, ze valorazio, ze sentsazio uzten dizu dagoeneko urte bete pasa den honetan, urte pasatxo diskonek? Nahiko txapore hona itxidozta. Ze hori zuzenekua jotzerakoan eta jendia gustora dago abestitxak entzuten, eta bueno, eta nik berriz entzutian, ze batzuten ez entzuten, beste abesti barrixak komposatzen nahi, eta igual atzera botata, eta batzutan eskatzu guztetan indozuna, beste batzutan bai, eta kasu honetan nahiko sensazio politxak. Diskoan lana asko dagoela, esango genuke, sentsazioa da, disko pentsatua dala, bueltak emandakoa. Kulpable entzuten ari gara, hemen agertzen dira amalgama konpasak, baina beste abesti batzuetan erritmo karratu edo laukoetan egonda ere bateria patroioiek badute zerbait ohikotik aratago. Ez dakit, gauzabek bilatuak izan dira, sortu dira, buelta asko eman dizkiezu abestiei sorkuntza prozesuan? Bai, beti nahiko buelta emutentzet. Abesti da nahi, eta bai, pixkate konpas karratutik urtetzea gustatzen zait. Hiru bat, bost bat, bueno, zuk esan dozuna, naizta laun egon, pixkat, grazia pur bat eukitzea, ez? Hori bateria jotzerako orduan ere Marta eskertzen da, ez? Xarma puntu bat baduela arregloak. Bai, eixa da, bai.
Bai, pixkate moldatzean, bueno, hasiera batian izan zen moldaketa bat, azkenen ez dalako, bueno, pop diska bat da, baina ez dira nik esango neban pop klasiko baten ritmoak modure matian, eta bai, egisa esan, niri gustatzen gat. Naiaren tia bidemen balego goiuri harriko gintuzke, kontatzen. Bai, eta azken aldian, aspaldian, ez du egin alerta friki. Alerta friki da, nik egiten dut, badezpada, ze gonbidatuak musikariak direnean eta hizketan hasten direnean musikaz, Inigo hasten da musikaz hizketan eta musikarisen ateratzen zaio, eta orduan nik egin behar dut pixka bat, entzule rasoaren papera, eta orduan alerta frikia aktibatzen dugu. Ez kauda, friki. Ez, oso ondo. Nahiko txukun ari gara. Ez, asko gustatu zait konpas karratuetatik irtetea gustatzen zaiola. Konpas karratu, gero begiratu beratea zer den konpas karratu bat. Ahotsetako tratamendua zuzeneko tarare badaramazu, diskoan presentzia asko duelako, Jon. Ez nuke esango hiperfiltratuak diren ahotsak direnik, baina iaia kantu guztietan ahotsak badu zerbait, ez? Eta hori zuzenekoetan ere badaramazuek gaur ere ekarri duzu, entzuleak entzungo du gure entrevista akustikoan, bueno, prozesu digitaletik pasatako ahots bat, hor ere lanketa bat egonda, ez dakit zer horrek eginda, El Tigreko jendearekin, elkarlanean izan den, nondik bilatu duzuen pixkate testura hori? Bai, pixkate geruzak eitzen, nik etxian apurtzo bat prozesatu nauen, eta gero bai egisa Jonek, El Tigreko Jonek, toke personal baten musotzela, gainera besti bakoitzai zehoz ezberdina sartu zotzan, eta gero ni saiatzen azuzenekotan antzerako zozea itxen. Berdin azaldu lortzen, baina, bueno, hurbiltzen saiatzen gare. Goiuri, nik uste dut hemen asko ari garela izketan, baina igual lehen kantu bat ere eskatu behar diegula Marta eta Joni. Eta hortarako galdetuko dizuet batetik, zein izango den joko duzuen lehenengo kanta? Eta bestetik, kantorren inguruan zerbait entzuleak jakitean nahi ote duzuen, edota egokitzapen honetarako zer sortu duen, edota aukerare badago entzuleak soian kantua entzun eta bere interpretazio propioa egitea, Marta. Zango dugu, lehenengo joko duguna bestia, izango da Anstura, azkenengo diska honetan dauen lehenengoko abestia da, eta, bueno, zeriz buruz hitz egiten dauen Jonek azalduko dago hobeto, baina, bueno, bestela aldugu esan dakoa, utzi interpretaziorako. Interpretaziora gutziko dugu? Bai? Da, ito nahi dedikauta dau, hori izatea. Bagoaz gure set akustikora. Zoazte bikote eta laiztara bueltan izango zituztegu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Del Val eta euren bigarren disko zabaltzen duen Anstura nahi duzuenean bikote. Basoan zuaitzak enborren siluetak lurrean zala emateko izarrak hortzian ilargi betea diztiran goitasun gauak apaintzeko dena gizakiaren zerbitzura gizakia zertarako
jaso, baina ez eman. Eskuak zabaltzea, ez da eskuzabal izatea. Eskuak zabaltzea, ez da eskuzabal izatea. Gizakiaren zerbitzura, gizakia zertarako. Gizakiaren zerbitzura, gizakia zertarako. Hortxe bantzuleok, ahanztura diskoni asera ematen dion kantua bera, eta tira, gaia ere, bueno, Jonek aipatu digu ez, Aitonari eskainitako kantua dela, nik ez diot Goiuriri letretan nolabait inungo espaziorik kendu nahi, baina... Ze Goiuri? Ezin dira zula. Baina gatik ari zineak jaka? Bai. Ez, baina galdetu nahi niela... diskoa zuzenean aurkeztearen prozesuari buruz. Ados. Bai, ostra, hau presioa batean hemen. Tira, esan dagoa diskoa laukotean grabatu zenuten, lehen ere kontatu dugu, egon zela hor egokitzapen bat lehenik, Erik Deza, Ruben Sánchez eta Germán Ruiz Alejose izan zenituen Jon Bidelagun, baina diskoa nolabait kaleratu eta zuzenekoak gertatzen asterako Marta gertu zen bertan, eta horrek kokatu zaituzten bat holtzetan lehen aipatu dugu. Biko formatoan, traste askorekin, baina energia askorekin ere, nik ez dute uki aukera orainik zuzenean ikusteko, baina baditut ikusi zaituzten lagunak, eta nolabait, zuzeneko horrek bikoan energia asko mantentzen duela. Hori da nolabaiteko titularra eman izan didatena. Ez dakite adoz zabeten honekin. Bai, ez uste dut. Zaskenian batzutan gertatu izan jatena da, duo formatuan goi ez, eta gendiak uste dago gaia zela en plan akustiko, edo ez dakiz pentsetan dagoen. Eta gero, eltzen gare horra traste guztixekin, gainera raiderra bidalitxak, katxarro danekin, eta nahi bakarri zari, eta azkenien energia berdina dela esango neuke, nahiz eta bifan. Bai, egisa da, gutxienez nik jasotako feedbacka bai izan dela, bizkat, nire kasuan gutxienez bai, bildur bat edo beti da, azkenean bi pertsonen artean zerbait defendatzea ez dela erresa izaten, baina gutxienez jaso dugun feedbacka generalian positiboa izan da. Nekiko, energiarekiko eta, showarekiko, zaneke. Juegos de palabras sin esperar un significado, sumergirte en películas, libros y no entender nada, pero sentirte hipnotizado. Una mueca como respuesta a la pregunta. Eta zuzeneko hien inguruan galdetu nahi nizuen, eta etorkizunagatik 2026ko katapulta tour horren barruan ikusi zintuztegun. Nolabait horrek ere ematen du pixka bat proiektuan mugitzeko aukera, ez dakite Marta, Jon, zuek nahi duzuenak, zein den nolabait apiriaren bukaera honetan gaudela, etorkizun hurbilekoa, zer eman dizuen katapultaturrean egoteak, konta iguzuen. Bai, placer bat izan da, katapultan parte hartu alizetie. Ondionez dugu kontzerturik jo katapultuakoak? Ondionez, Euko bat oin, ez dakitxu, da partien, eta irailerako jarri duzkue danak. Así que ondo, gainera gauzko orain kontzertuak jalotuta, así que gero ja bueltarako pres gauz. Marta, bai, konta eguzu, pixka bat zein diren urrengo kontzertu horiek, uda osterako plan horiek, konta daitekeena, hemen bata bestari begira da biltza, bestela jontzuk erantzun, Egia esan,
ez dauket buruan zeintzu dien urrengo datozenak, egia esan urte hasiera bai izan dela nahiko fuertia modure matien esateko, zei urtarrien 2-3 bat kontzertu ingendun, eta 3 hilabetetan, hilabetero pare bat kontzertu auki dugu, orduen egisa da hasiera nahiko potentia auki dugula, positiboa dela hori. Egisa esan pixkat, denpora batxo bat hartu dugu lasaia hartzeko, bigarren kafera etorteko, pixkat bai etorkizunean buelta bat emuteko nolan plantea nahi dugun, zer egin nahi dugun, eta egisa esan kontzertuak ditut pixkat urrutia, ez ninguen horreitan bentzetan, Jon, igual zuko publi geisha bat. Duela gutxi ikaten eban aritu zarete Bilbon? Oso posik karrera egin, zego ditzu 15 kontzertu, 15 bat, edo bauzko beste batzutan baseitzu gara purtso baz, abesti barrixak komposatzen tabe bagabiz, eta hortarako azkenian zuzenekotan zauzenien bai komposaketa izten oso alde batera, eta guro ero udazkenian berriz grau, así que dauko golan kontzertutxo bat Bilbon, showcase bait dauko hor izan da, Elixan, Bilborroken dauko, eta holan aipatzeko da zen ikuste aukera oso politxa alabe kontzertu goixa bataratzeko, eta pixkat taldean baldintzako betzeko, eta ea zelan doien. Alare, Euskal Herriko txoko askotan aritu zarete, urtarrilan aipatu dizue, Arrasate, Logroño, Artea, Iruñako Laban ere aritu zinaten, Gasteizko Parral egin zenuten, Tolosan ere egon zarete, Tolosan debuta izan zen. Hori da? Bi formatutan Tolosan debuta edo. Bai, beraz, mugitu zarete, eta gainera, pixkat, luze zabalean, askotan norbere eskualdetik gertuago gozak erresago ematen dira, baina tira, nahiko Euskal Herri luze zabalean aritu zarete, hori izan dezakegu. Bai, eta gainera hori, arrasate inguruen gutxi, eskarraten kosta gutxen da musika hau entzutia. Oso punkixa di arrasatekoak. Horregatik akaso zuen aurkezpenan esaten duzue pop, rock, indie eta punk, hori ere agertzen da deskripzioaren batean. Bai, hori da gehien bat datorrenagatik. Ezin dugunagatik datorrenagatik pixka geixo. Igual gabiz dutza joten apurtxo bat espentza boin ripe entzungu zuela. Gure jatorri hau eta pixkat. Aizue, aurrera doa denbora, oraindik beste kantu bat entzungo dugu, gainera aipatu dugun eta oso gustoko dugun eskuzabalak kantu hori aurreratuko dieten zulei, baina goaz gure sarraskian letren analizian murgiltzera. Sarraskia. Ai, ama, urduri jarri naiz. Bai, hoxe. Lehen, anzurari buruz, esan duzu nahiago zenula interpretaziorako utzi, baina bada abesti bat oso ederra, hori, anzurari eta memoriari buruzkoa, eta letraka aztertuta, bakoitzak egingo du ez, bere interpretazioa, baina paper zati txikiz etxeko hormak eta bere alboan esertzerakoan berriketari atzoko kontuak, biharkoak agian, etortzen zaio entzuleari agian Alzheimerra pairatzen duen norbaiten historiaz ari dela, eta galdetu nahi nizun, ala den, konfirmazio eske, eta ea asko kostatu zaizuen, abesti hau egitea, edo hasieratik jakin dezuen honi buruzko kanta bat agertu bertzela diskoan. Barkatu, hori bai. Bai, esan gai bat azkenien ere aitona izanien azkenen gurtietan egon zanon Alzheimerrakin nahiko galduta edo. Eta banauko lehengo diskotik buruan horri buruzko abesti bat itxie. Baina ez jaten etortzen zelan enfoki jaten ondo etortzen. No? Eta bigarren diskorako urten jaten. Oso ondo. Beste galdera bat. Abesti batean aipatzen da, soportar toda esa luz sin dormir. Beste batean, lo ezin, une egon ezinak, dena hueltaka. Kantuak lorik gabeko gau horietan sortu dira? Ez. Gabetan ez da konposatzen, ez? Ez. Baina lo egiteko arazoak dauzkazu?
Batzutan euki izan itxun. Ontxe goto nago baina, bai. Eta, orduan egunez, abestiak gauetan musa ez datorre edo. Claro, gauzie da gauetan gitarra hartzen bot, gero zin dotela lorik egin. Hori, izaten da lasua. Bestela ideiak buruan bueltaka eta... Hori pasatzen jako, geratzen garenean, entxei atzeko edo, arratsaldez geratzen garenean, eta hori lusatzen danean, gero etxera heltzen gara pixkat ondion aktibo eta kostatzen da pixkat pulsazioa jaiztia. Horrela, batzutan zuzenago bestetan zeharka, baino hainbat abestitan agertzen da, edo aipatzen da, aukeratzen dugula, ustez aukeratzen dugula, que creemos elegir, eta edo beste, batzutan ez, aukera bakarra dagola. Uste duzue bakoitza bere patuaren jabe dela, edo, ez dakit, horrela, ja idatzita dagoen gidoi bat interpretatzen ari garela? Ez dut uste. Uste dut aukeratzeko aukeria dagoela, ez? Zela baitz. Baina, Baina beste batzuten bai egia da naizta mi aukera zen duzu. Azkenien beti berdin bugatzen dut, ez? Azkenien, horren inguruen bueltaka da. Hausnarketa, entzulean gaina Eta entzulek egingo du hausnarketa, niri adibidez oso bitxiero ditu zait, otro final felizen aipatzen dela, nola zen, todas las canciones hablaban de lo mismo, ¿es? Canciones del recreo coreadas a gritos, oiek, eta pentsatzen duz, eske, egia da. Jarri. Eta mundo transparenteri buruz ere galdetu nahi dut, ze hemen, badaude horrela esaldi potente batzuk, ez? Como caímos en la red como bárbaros, uste duzue galdu dugula sekretuak edukitzeko eta sekretuak gordetzeko gaitasuna? Nahiko txo, ez? Uste gaur egun ja, esaten ez dana, inbari dauela. Eta sentitzen duzu zuek hori haian musika proiektura ekarrita, egon behartzaletela sareetan kontatzen, egon behartzaletela... Ni ez jada asko gustatzen gauza horrek itxiet, eskenien inbehar izaten die. Baina, zeratzen az behintzete naturaltasunez hartzen eta tranquiltasunez, tranquil hartzen. Bestela. Ondo, bazkeneko galdera egingo dizuet. Sumergirte en películas, libros y no entender nada, pero sentirte hipnotizado. Jakin nahiko nuke eta biontzako galdera, ea zein pelikula edo liburuk azken aldian hipnotizatu zaituzteten? Ni justo bukatu nuen atzoren egune Klaus eta Lukas liburua, eta Agatha Christophena, eta asko gustatu jat. Abida, apuntatuta. Bai, apuntatuta. Ni oin nabil irakurtzen Lucia Ligmaerren Kauteni, eta horrek guztiz engantxautan hau liburu horretara. Oso ondo, apuntatu egiten ditugu, entzule zuek ere apuntatu, ze hemen hipnotizatzeko moduko edukiak. Entzuleok eta Jon eta Marta eguerdiko amabiak gertu ditugu eta bigarren kantu hori eskatu behar dizuegu. Nik aurreratu dut, ze kantu izango den, zuen aukeran, erabakitzea kantuaren inguruan zerbait kontatu nahi diguzuen, Eskuzabala kantuaren inguruan, edota bere horretan entzun beharko duen entzulek. Eskuzabalak asiatia, letrau dela, guri ez dan letra bakarra, ze joxean hartzena, olerki batetik moldatuta dago, isa holan da, baina, pixkat moldatu behar izan dut pixkat kuadretako musikakin, eta asko gustatzen zait. Bikote, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, hurrengo kontzertu horietan laizter ikusteko aukera badugun, eta zoazte Eskuzabalak hori eskaintzera guardiko amabidara bide honetan. Eskerrik asko zuei.
Entzuleok, gu bagoaz, bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara bueltan, zuekin asteko azkeneko saioa egiteko, ostirala jai izango baitugu, baina agurtu aurretik, Jon eta Marta del Val bikoaren eskutik, hain gustoko dugun kantu horren bertsio berria. Eskuzabalak nahi duzuenean bikote. Mesedez akorda zaitezu Paper zati txikiz bete ditu etxeko hormak Begi biztan nahi ditu oroitzapena Zenideen izenak bizi izan dakoak Egunaro esnatzean gauza berak galdezka Nork idatzi ote ditu horrek guztiak zein Ederra izan den bere bizitza Berriketari Atzoko kontuak biharko agian Betirako lagunak Gaurkoa posta xola Mundu ontaz azpendu da Bidaiatuz denboran Naituko lastu aitronak No, demontre ote dago Esan ametzak errealitatea baino egiako direla Egunen baten hor naizen azten bazak Egunen baten hor naizen azten bazak Mesedez akorda zaitezu Keep calm and bigarren kafea.